Sarea sortu berritan, beharrezko ikusitzen elementu bat zen talde motor bat sortzea. Talde motor bat sortzea, batez ere, hasiera batean, sarearen oinarriak landuko zituena. Ane Mirenek esan duen bezala, 2016 egin ziren lanketetan ikusitzen beharrezkoa, oinarri horiek lantzea eta oinarri horiek jaso zian zirela. Batetik, sareko kide guztio sinatuko genuen konpromiso dokumentu bat sortzea, eta bestetik beharrezkoa zela baita ere zehaztea sarearen antolamendua zein izango zen, funtzionamentua, eta talde sarekideon rolak zeintzuk izango ziren, eta bar orduan bizeregin nagusi hoiei erantzuteko sortu zen nolabait ere aurtengo ekainean talde eragile bat. Egia da, oinarri hauek landu litzakela emakumeek bere kabuz, Ane Mirenek esan duen bezala, eta gero sarekideokin kontrastatu, baina egia da baita ere sortu nahi dugun hau sare banden neurrian, importantea zela ere implikatzea beste sarekideok ere egiten genuen lan horietan, ardurak hartzea algenuen neurrian, eta hortik dator nola baita ere talde eragile hau sortzeko proposamena. Beti ere emakunde lideratuta eta kasu honetan eraberrianen laguntza izan du prozesu guzti hau gidatzeko.